Euskararen interpretazio zentroa teknologiarekin lotuta dagoenez eta teknologia oso denbora gutxian asko aurreratzen danez, ikusi gendun behar izan bat zegoela teknologia berrizteko eta bide batez 2008tik zeuden edukiak pixkat berriztatzeko, eduke berriak sartzeko, jolasak eta Euskararen interpretazio zentrora aldez aurretik etorri direnak aukera izateko berriz etortzeko berrikuntza horiek ikusteko. Berrikuntza handienak esan daikegu diseinuaren inguruan direla. Pantaila guztiak aldatu ditugu, diseinua aldatu da, askoz erakargarriagoa da, modernoagoa eta bide batez ere edukia bera aldatu dugu. Bideo batzuk sartu ditugu, jolas batzuk, norberak pantaila ukigarrietan jolasteko aukera izateko. Eta zuek asmatu behar duzuen, bai? Venga, kalapita, dala izkanbila. Non esaten da? Norzuk esaten duzuen nafarrera, aldatzatu eskua. Bi. Vale, erdialdekoa, inor. Vale. Zuk bakarrik. Venga, mendebaldekoa. Nafar lapurtera. A ver, oso. Dokumentaltxo bat, Euskararen inguruko dokumentaltxo bat ekoiztu dugu. Eta orduan bisitariek sartzen direnean, lehenengo eta behin dokumentaltxo hori ikusten dute. Eta hartzen dute Euskararen inguruko ideiarik nabarmenenak hartzen dute historian zehar izan dugun gure hizkuntzaren bilakaeran eta esparru sozialeko ideia eta kontestua ere uler dezaten. Dokumentaltxo hori euskaraz, gazteleraz, ingelesez eta frantsesez ekoiztu dugu eta aretoa prestatu dugu nolabait esperientzia polita eta erakargarria izateko. Gero Barritxuk berriro egiten dau agur bat bezala saltzen orain ja hasiko direla bizita egiten treneko pasabideetatik eta ja pasatzen dira trenera. Trenean daude 10 pantaila, 10 pantailetan edukia aldatu dugu guztiz eta hortik ja hasten dira, bideoa gutxi gora bera hasten da nolabait azaltzen euskararen bilakaera, aintzinatik ona eta gero trenbidean hasten dira alrebez, gaur egunetik aintzinera. Eta bertan jolasak daude, bideoak eta euskararen inguruan ematen da informazio pila bat. Eta Kaukasoko hizkuntza. Kaukasoko hizkuntzetatik datorrela euskara esaten dute. Bai, beste hizkuntzalariek, Eta zergaitik esaten dute hori, begiratu. Kaukason badago herrialde bat deitzen dela Georgia. Entzun da bai, ezta? Bai, han erabiltzen dituzte, edo guk erabiltzen ditugu beraien hitzak, ez dakigu oraindik. Erabiltzen dituzte gure hitzen antzekoak. Adibidez, bizkaitarrentzako mendirik garrantzitsuena zein da? Fijo, Gorbeia. Nortzuk pasarte Gorbeia? Ia gehienak, ezta? Oso. Bueno, entzun, begiratu, Bizkaian badaukagu Gorbeia mendia, ezta? Beraiek, Georgian badaukate beste mendi bat Gorbeia izenarekin ere. Bai. Gero, badaukate, Euskal Herrian badago Aralar mendikatea. Beraiek badaukate Aralat mendia. Eta beste mendi bat Gora izenarekin. Pantailetako eduki guztiak elkari eragileak dira eta orduan norberak bizita bakarrik egiteko gai izan daiteke. Lau hizkuntzatan prestatuta daude, eduki guztiak, euskara, gaztelera, ingeles eta frantsesez, eta botoiak sakatuz eta menua jarraituz lagun bakarra edo talde bakarra baldin badator gidaririk gabe,
bizita egin dezake inolako arazorik gabe eta edukiak ulertu eta errepasatu eta dana dalakoa. Ondoren multimedia aretora igotzen dira eta guk proposatzen diegun jardueratxo bat burutzen dute. Orain 2012an jarduera hori ere aldatu egin dugu, nolabait guztiz berria izateko bizitaren esperientzia osoa, eta jarduera berri hori komiki digitalen ingurukoa da. Euskara, teknologia eta komiki digitalak lotuz. Niri bitzi ditu zaidana da gure euskara, ez dela itzi, ez dela desagertu guztiz. Euskara hain zarra izatea eta sortu dit interes asko hori eta euskara mota asko daudela hori ez nekien eta gaur hemen azaltzen dizute oso ondo. Eta hori, eta gainera jende pilo bat, liburuak eta hori asko idatzi direla euskaraz, eta Bonaparte etorri zela ona, eta idatzi zituen liburu batzuk informazioarekin eta zer iruditu zitzaion, eta hori oso interesgarria izan da. Ez dakitela oraindik nola sortu zela, eta kondaira asko daude eta hori niri bitxia iruditu zait. Leku batzuetan esaten da modu batean eta bestean batean eta hori bitxia da horrela. Jatorri oso zaharra duela eta inork ezin izan duela berarekin bera kendu eta ez dakitela nondik datorren euskara eta hori pixka bat interesantea da. Eta kontatu digute kondaira bat espaziotik datorrela eta guzti, orduan hori oso interesantea da. Eta liburu oso zaharrak daudela eta hilerri batean aurkitu zirela lehenengo hitzak. Zenbat mota daude, mota desberdinak. Eta gogoratzen duzu ez, hitzen bat edo barikoa esateko adibidez, zenbat hitz zeuden, pila bat aipatu ditu Janirek, gogoratzen duzu baten bat? Ostirala, estirule eta asko. Barikoa bai, ostirela. Horrelako zerbait zen, oso raroak. Guk aurrera ingo dugula euskararekin, saiatuko gara, porque, orain gauderako pizkat galdurik, baina nik uste dut aurrera egin ahala euskara gora ingo duela. Lehenengo berritzu izatea gurekin hori pertsonaia asko laguntzen da, umeak animatzen ditu, eta orduan, da gero bideoa ikusentzunekoa izatea gurekin ere umentzako be lagungarria da, ze azkenean galderak eta botatzen dituzu eta beraiek entzun dute zeo zer, eta adibidez badakite ze lau euskalkietan hitz egiten den bideoan, edo badakite zein izan zen lehenengo liburua euskaraz idatzi zena, eta olakoak, orduan nahiko laguntzen du ikusentzunekoa. Espero dugu hori erakargarriagoa izatea, nolabait mapan kokatzea interpretazio zentroa eta erakargarria izatea bizitentzat beste modu barritzaile batez. Eta gainera, harrera egiteko barritxu ere badakagu gure maskota virtuala eta horretxe dira pixka bat nahi duguzenak edo ze helburu dugun berrikuntza hau aurrera emateko. Euskararen interpretazio zentrora batik bat ikastetxeak etortzen dira, eskola egunetan, eskolako irteera moduan eta jarduera osagarri moduan, baina zentroa aste bitartean zabalik daukagu, erreserba egin daiteke goizez etortzeko
astelenetik ostiralera bai telefonoz deitzen, Azkue Fundaziora zuzenean, edo bai webunearen bidez formularioa betetzen, eta bestalde, bizita bereziren bat nahi bada ordu horietatik kanpo erreserbatu daiteke ere, gurekin hitzordua hartuta eta komentatzen zen motatako bizita den, zen motatako bizitariak diren, eta bar, erreserba egin dezakegu ere bai. Zatzen dugu, euskerak ere baduela erakargarritasun puntu bat, eta turistak be askotan galdetzen dabe hizkuntzagatik, Euskal Herria berezia bada, hizkuntzagatik be bada, eta beraz, gure asmoa da Diputazioagaz, Bilboko Udalagaz, bilerak izatea, eta nolabait euskarak duen erakargarritasun hori edo balio turistiko hori ere pixka bat adieraztea eta hori, eta interpretazio zentroa turismo mapan ere kokatzea.